Amaia. Eta Etxarri Aranatzera joan behar du orain, udalerri euskaldunen mankomunitateak egin nirekin ere euskaraz kanpaina jarri du martxan, eta horren berri eman behar digu Izaskun Moianok. Arratsaldeon Izaskun! Arratsaldeon, Maialen, Xabi, Amaia eta ikusentzule guztiok, bai, hala da bai. UEMak martxan jarri berri duen ekimen berri horri buruz hitz egingo dugu gaur. Egin nirekin ere euskaraz, izan ere, norbaiten itxura fisikoa kontuan hartuta, agian aurreiritzi jakin batzuk ditugu, eta horrek, beste hizkuntza batean hitz egitera bultzatzen gaitu euskeraz hitz egin beharrean. Kanpainaren zuzendaria edo teknikaria ekarri dugu, eta berak esplikatuko digu hobetoen Eritz Maiz. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Bai. Eskerrik asko gonbitagatik. Zuei, etortzearren, eta pixkat konta iguzu labur-labur zertan datzan ekimen hau. Berez oso xinplea da, ez? Euskaldunoi esatea lehen hitza euskeraz, edo lehen hitzak euskeraz egin ditzagula, ez? Parean dugun hori edozein koloretakoa edo itxurakoa edo jatorrikoa dela uste badugu ere, askotan ez usteekin topo egin dezakegu, ez? Eta parean dugun horrek euskeraz badaki eta euskeraz egin ditzagula aldik eta elkarrizketa gehien. Okerrezuanago, jatorri ezberdinetako, zenbat lagunek parte hartuko dute ekimen honetan? Kasu honetan 12 protagonista topatu ditugu, UEMak 113 herri batzen ditu, eta 113 herri hoietan saiatu gara, ostalari eta merkatariak aurkitzen. 113 hoietatik 10 bat herritako protagonistak dira kasu honetan, batzuk bidean erori zaizkigu, azken batean ez dira animatu edo aurpegia ematera, baina 12 protagonista hoiekin osatu dugu aurtengo kanpaina. Agian aurtengo kanpaina arrakasta handia izaten du, eta hurrengo urtean, agian gehiago prestatuta baldin badaude animatutuko dira gehiago, ez da? Bai, lehena aurrekin egin genuen, bazelako gure herrietan kezka hori, ez? Gaur egun aur guztiek lehentxo edo geroago euskera ikasten dute, ez? Etorri berri izan edo ez izan, euskaldunak ditugu gure herrietako ume guzti horiek, eta aurre iritzi horiengatik askotan gaztelaniaz zuzentzen zaizkie euskaldunak, euskaldun diren ume horiei, eta kanpaina horren jarraipen moduan etorri daitezke gehiago ere, eta ikusten genuen, ostalaritza eta merkataritza badela horietako batez, denda batera edo taberna batera sartu, eta askotan gaztelaniara jotzen dugu, pentsatzen dugulako parean dugun horrek ez dakiela euskera, eta askotan gu baino beto daki. Hori da, kanpainan parte hartu duten protagonistak denetarikoak ditugu, ez? Batzuk ikasten ari direnak dira, garbi izan dute ona etorri eta euskera ikasi behar dutela, baina beste batzuk zuketanik hitz egiten dugun moduan, edo bestelaxe hitz egiten dute euskeraz, eta askotan, euskerak kolore asko dituela esan nahi dugu, ez? Eta aukera eman behar diegula hoiei ere euskeraz hitz egiteko, praktikatzeko, eta euskaldun izateko. Hori da. Eneritz, zure baimenarekin lagunduko gaituzu, ze okerraz banago, 11 edo 12 protagonistetako bat hemen barruan dugu, Etxarri Aranatzeko janari denda honetan, eta une honetan oso okupatuta harrapatzen dugu, hainbat lagun atenditu behar dituelako, kasualidadea Maialen, Xabi, eta Amaia harrapatu dugu denda, punta-puntako orduan, ez dakit nola esan, ez dakit gurekin hitz egiterik duen, Marcos, arratsaldeon. Arratsaldeon. Lanpetuta harrapatzen zaitugu, baina zer moduz? Oso ondo. Bai, kerrazpanago zu, Euskaldun Brasildarra zaitugu? Bai, Euskaldun Brasil. Doutzen nahi duzu? Lasai. Zenba denbora daramazu Euskal Herrian? Noiz etorri zinen? Hemen, bederatzi urte. Bederatzi urte, Etxarri Aranatzen, eta Euskara ikasten, zenba denbora? Euskara ikasten 3 urte. Baina, guzti oblortzen duzu, eta oso ondo moldatzen zara? Bai, praktikatzen edunero, leku asko, taberna, plazera, partera, umearekin, eta oso ondo. Beldura dabe praktikatzen, eta hau oso importante da. Ekimen honi esker, Marcos, Etxarrin euskaraz hitz egiten dizute gehiago? Badakite Etxarrin zurekin euskeraz hitz egin dezakela? Bai, badado asko pertsona batari hitz egin euskara, eta nirekin badado pertsona batari euskara hitz egin, ez da erderaz, batari euskara.
Ze ondo, bakuk ere zurekin euskaraz hitz egingo dugu, Marcos, eskerrik asko. Zuri. Animo, eta ea denda jendez betetzen zaizun. Eten behin lanera asko, eta, bueno, ondi pasa, ezeritazo. Eskerrik asko zuri. Ze ondo, aizue neritz bukatzeko arrakasta hutsa izango dela ematen du. Ezakit, beste proiektu bat martxan jartzeko abia puntu bezala hartzen duzue proiektu hau edo proiektu honek izan dezakeen arrakasta? Ikusiko du, atzo eman genion hasiera eta nik uste dut esan dezakegula arrakasta izaten hasi dela eta baloratuko dugu, behin kanpaina amaitzen denean, zer emaitza uzten dituen, eta ziurrenik egoera dagoen bezala eta gure herri arnasgune eta udalerri euskaldun hauek babesteko kanpaina gehiago ere egin beharko ditugula. Eta guk babestuko zaituztegu, noski baiet, eskerrik asko neriz gurekin izatearren. Zuei, eskerrik asko. Ondo, begira, UEMaren ekimen berriari buruz, mintzatu gara hemen Etxarri Aranatzen, eta ezagutu ditugu Eneritz teknikaria eta baita Marcos Brasildarra ere. Eta gero, hemendik agurtuko zaituzet, eta gero beste leku batetik egingo dizuet berriro kaso. Egin nirekin ere euskaraz, Izaskun Moiano.